Estropada salbatu denaren sentsazioak ingoak, salbatu eta, bueno, bai, emaitzakin gustora, prozesua, ba, bueno, izan ditugu gure momentu oso onak, salida hon batekin, etzeon bat ere erresa, lan handi emartzen, ba, gero, ba, bueno, ba, ba, okitugu beste momentu ez zainon batzuk, batez ere, ba, akuariumetikan ziago gara eta ziago gatikan berriro akuarium partera arte, ba, zeu gure lana oso erosein, eta, bueno, pues, uste dut horiok, ba, hoi adibidez aprobetxatu dula. Gero ja akuariumetikan berriz ere gure momentu heldu diogu eta bukaera arte eman diogu. Horretzu bale bat Positiboa. Azkenen, bueno, ba, 5 segundun barrun, 2 segundu rekuperatzeko dazkau datorren igandea behi da, eta salbatuta eta biziriko indikan, leia bizi-bizin uzten deun, sentsazio uzten deun. Eta datorren igandera begira? Ba, lana eta bandera etxea.